Gregorrek argi ikusi zuen arduradunari aldarteatan ardan joaten usteak arrisku bizian jarriko zuela bere lanpostua. Gurasoak ez ziren ohartzen. Urteen poderio ziur zeuden Gregorren lanpostua bizi osorako zela. Galtzak bete lan zuten oraingo kezkekin, eta ez ziren ura aurre ikusteko gai. Baina Gregor gai zen aurre ikusteko. Arduraduna atxiki, lasaitu, konbentzitu eta azkenik irabazi beharra zegoen. Horrein mende zegoen Gregorrek eta bere familiaren etorkizuna. Arreba hemen egon balitz, azkarra zen. Har negar egin zuen. Gregor bizkarren kontra lasai txanda zegoela. Eta jakina, har bere bidera eramango zuken arduradun Andresale hura. Har etxeko atea itxi eta hitz eginez usatuko zikoen ikaraldia, sarreran bertan, baina arreba ez zegoenan. Gregorrek bere kabuz moldatu behar zuen, eta batere pentsatu gabe bere oraingo bukitzeko ahalmena ez zuela ezagutzen. Batere pentsatu gabe agian, edo seguru asko, bere hizkera ez zela ulergarria izango. Ate egala utzi zuen. Tartetik aurrera bultzatu zuen bere gorputza. Arduradunarengana joan nahi zuen. Har atariko barandari bi eskuekin barregarri, eutsen zion bitartean. Baina Gregor berehala erori zen, helduleku batean bila, garrasi txiki batekin, bere zango ugarien gainean. Ura gertatu bezain lasten, goiz hartan lehenbiziko aldi sentitu zuen gorputza eroso. Zangoek lur sendoa zuten azpian. Agindutakoa egiten zutela ohartzeak poz handia eman zion. Berak nahi zuen lekura eramaten ere ale egindu ziren, eta oinaize guztiak behingoz hobetzeko zorian zeudela pentsatu zuen. Mugitzeko joeari eusten ari zitzaion, bere burua kulunkatzen. Amaren gandik urruti gabe zegoen, haren parean etxanda. Halako batean, baina bere baitaratua zirudien, amak salto egin, besoak zabal-zabal, atxamarrak dutxatuta, eta oihuka hasi zen.